EH Bilduk, Euskal Herrian Euskarazak apirilak bostean gazteizera deitutako Euskaraz biziguna dela eta hauza adierazi nahi du. Oso presente dugula Euskarak eta Euskaldunok jasan eta jasaten dugun zapalketa. Oso kontziente garela zapalketa horrek gugan ekartzen duen menpekotasunaz eta konplexuez. Era berean eta kontutan izan da, lehenengo hitzak markatzen duela elkarrizketa eta lehenengo elkarrizketa markatzen duela solaskidearekin harremana ze hizkuntzatan izango den, dei egiten dugula Euskaraz agertzera, normaltasunez, edonon eta donoren aurrean. Bigarren, Euskaraz jarraitzera aurreko solaskideak ulertzen ez duela argi adierazi arte. Eta azkenez, larun bat honetan gazteizera joateko deia egiten dizuegu, gure hizkuntzar gozatzera eta aldarrikatzera normaltasunez. Bidez bide, espaloiz espaloi edo mendiz mendi, han ikusiko gara.